Kaixo, kaixo, egun on guztioi. Ipuina ikusteko prest? Begiratu dezaket zure pisoialean? Hau, zagu da. Kuskusero hutsa da zagu. Dena ikertu eta begiratu behar du. Ikusten dituen zulo guztietan begiratzen du. Eta ontzi eta botila guztietan. Zulo guztietan sartzen du muturra. Begira bere muturra non sartu du. Eta dena ikusi behar du. Egun batean, lagunen txanda iritsi da. Bat ere lotsarik gabe, hauze galditu dio zaguk erbiari. Erbi, begiratu dezaket zure pisoialean? Begiratu lasai. Aber, zer dago hemen? Oh! 7 erbi kaka ikusten ditut, esan du zaguk. 1, 2, 3, 4, 5, 6 eta 7! Ai, ene, begira zenbat kaka egin du erbiak. Zaguk ahuntzarekin egin du topo, eta galdetu dio. Ahuntz, begiratu dezaket zure pisoialean? Begiratu bai, begiratu ondo. Aber, zer dago hemen? Oh, zer dago? Kaka pillo daude ere hemen ere bai. Banengoen bani, barrezka zaguk. Ahuntz kaka pillo bat dago. Txakurra ikusi duenean, zaguk segituan galdetu dio. Begiratu dezaket zure pisoialean? Ba, hori egin nahi baduzu, ara. Begira, txakur kaka luzea dago hemen. Joetak edabil zaguk. Aizu behi, begiratu dezaket zure pisoialean? Ba, jakina. Aber, zer dago hemen? Begira zelako, ala, kaka handi egin du behiak. Kaixo zaldi, begira hemen, sekretua bezala kontatzen ari da zagu. Begiratu dezaket zure pisoialean? Ba bai, zergatik ez, erantzun dio zaldiak. Ai, ba begira, 3 bolatxo dauka zaldiak. 1, 2 eta 3. Txerria da azkena. Txerri, arren, begiratu dezaket zure pisoialean? Ba, ez dakit, tira, ondo da, erantzun dio txerriak lotxagorrituta. Aber. Oh! Txerri kaka pilloa, banuen bani, susmoa, esan du zaguk usnaka. Eta orduan lagun guztiak etorri ziren zagurekin. Aizu zagu, begiratu dezakegu gu zure pisoialean? Esan diote. Aurrera! Aber. Oh! Zer dago hemen? Aiba! Ez dago ezer, esan diote lagunak. Baina nola da posible? Ez dauka kakarik zagu. Oso erraza da, esan die. Begira, pisontzian egin dut kaka. Pisontzian egin duzu kaka? Guk ere probatuko dugu! Eta orduan, ahuntza, txakurra, beia, txerriak, zaldiak, erbiak eta zagu kaka egin zuten pisontzian. Eta ipuina amaitu da. Gustatu zaizu kroko? Ipuina gustatu al zaizu? Bai.